bai eskubideak mespretxuz hartzen baldin baditu, ondorioa nabarmena. Ezin dugu konfiantzarik izan gure agintariengan. Eta are gutxiago gure seme-alaben seguridadea, osasuna eta etorkizuna beraien eskutan utzi. Gurasoseek, eta dosier hori tartean dago, Gurasos ha realizado un análisis de Xuxen, Josebak azalduko dizue. Baina, nola baike esan, guk pasatzen 27an, abenduan 27an, gertatutakoa ikusiz eta dakiguna jakinaz, nola baiteko, diagnosi bat, edo behintzat, azterketa bat, hausnarketa bat egin dugu guzti honen aurrean. Zein da azterketa dosier honen ondorioa? Proiektua dela guztiz gauzatu ezina. Eta guztiz aurrera eraman ezina. Guk horrela pentsatzen dugu ditugun datuen eta informazioaren aurrean. Baina galdetzen dugu ze ondorio du, bai ekonomiko ikuspegitikan eta bai gizartearen haustura ikuspegitikan, la conclusión guzti honen aurrean. Bata, pasaden 27an esan baldin bazan ere adjudikazioa, erraustegiaren kontratuaren esleipena edo adjudikazioa egintzala esan bazen ere, esan behar dugu, ez zela adjudikazio hori gertatu. Tenemos que decir, como akreditazioa edo esleipena bete-betean gauzatzeko, bete beharko dira, oraindikan ere, prozesu luze bat izango da, eta bete beharko dira beste baldintza batzuk. La adjudicación se produciría, bigarren notizia, izango litzake, oraindikan ere, Donostiako auzietarako 3. epaitegian ebatzi behar zena, hau da, Gurasosek jarritako errekursoaren arabera lizitazioaren suspensioa eskatu zen, eta auzietarako 3. epaitegian ebatzi behar zen, eta gaur oraindik ebatzi gabe dago. Eta guk dakigunez, hurrengo egunetan ere ez da ebatzi. Bueno, gure posizioa, nuestra pretensión es fácil de entender, zeren beldurra dute, zergatikan egiten ari dira gauzak modu honetan. Nik deituko nioke politika de hechos consumados. Eta egon gehanean elkarrizketak egiten, bai EAJ-ekin eta bai PS-ekin, beraiek horrela esaten dute, hau egina dago. Hau esaten dugu, ez, hau ez dago egine. Egintzat eman nahi dezute, baina ez dago egina. Eta elkarrekin egin beharko genduke. ¿Por qué la Diputación ha pretendido? Zergatik saiatu behin da berriz gizarte hau gai honen aurrean arduratu beharrean eta implikatu beharrean eta sujetu aktibo egin beharrean zergatik informazioekin saiatzen ari dira gure gizarte hau desaktibatzen horrelako gai importante baten aurrean. ¿Por qué debía adjudicar pasaden asteartean hemen egon ginen sinistu ezinik zergatikan epaiak bere ebazpena eman aurretikan GH-kan asanblada gertatzen ari zen eta aurrera pausoak ematen ari ziren, nahiz eta gero jakin dugun lizitazioa ez zela gertatu. Va a dar la justicia una respuesta, eso iruditzen dena dela una patata caliente, eta zeinek sortu du giro hau, zeinek txartu du giro hau, azkenean epaileak ere modu honetan jokatzen aritzeko. No podemos ocultar, hortan oinarrituko gea. Irmo erantzungo dugu, eskubideei eta legeak guri ematen digun babesari irmo helduko dugu, baina beti modu zibilizatu. Las autoridades han llegado, baina legea nahi duten bezala erabiliz, eta gizartea, eta gizartearen eta herritarron eskubideak alde batera utziz. Guk, hasiera-hasieratikan, behintzat horrela sinistuta gaude, jokuaren arauak errespetatu dugu. Guk elkarrizketa bilatu dugu une oro. Beti akordioaren alde, adostasunaren alde. Baina ez diogu muzin egin, ez dugu alde batera utzi, inola ere, legeak ematen digun babesa. Hemos priorizado
elkarrizketak zuen garrantziagatikan, informazio asko hor egonda, beti ere, ez gendurulako nahi, prozesu parte hartzaile bat bertan behera gelditu zedin. Gure indar guztiak hortara metatu ditugu, prozesu parte hartzaile bat posible egiteko, gizarteari itzultzeko gai honen ardura, gai honen eztabaida, gai honen lana. Sin embargo, gure lana ez, eta dosier hortan egiten dugun lan guztiak berriro ere erraustegiaren gaia eta hondakinen gaia berbideratu nahi dut elkarrizketaren bidean. Baina iruditzen zaigu, ez zaigula bat ere erresa jartzen ari. El dossier que hacemos público tiene berriro, azpimarratzen dut. Gure asmoak berriro ere eta beti elkarrizketaren bidean joango dira. Azken finean sinisten dugulako elkarrizketak, adostasunak eta akordioaren bidean denok garaile izan gaitezke. A qué juega? Zuena zer da hor? Presioa alderdi guztitara, zer da hor? Nolabait ere epaileen lana ere zaildu, oztopatu, patata bero bat balitz bezala, haber zeinek hartzen duen hori, se han confundido. Bukatzeko esan, egin ditugun elkarrizketa bietan, bai EAJ-an aldetikan eta bai PSen aldetikan konfiantza eskatzen zitzaigun guraso bezala. Esan duzuen, izan gurekin konfiantza hartuko dira, hartu berrian neurririk onenak, kontrolak egingo dira, gauza guztiak egingo ditugu egin behar dian bezala. Bueno, nik guraso bezala, eta guk guraso bezala esaten dugu. Guzti hau ikusita, inolako konfiantzarik ez daukagu gauzak ondo egingo diranik. Gauzak hasieratik horrela egiten badia, behin martxan jarrita dagoenean, zer ez dute egingo, edo zer ez da egingo. Adibidez, betetzen ez baldin baditu arauak gelditzeko. Beraz, guk momentu honetan, eta berreskuratu beharko dugu konfiantza, eta hitz egin beharko dugu, baina momentu honetan, beraien ganako daukagun konfiantzak utxune handi badela. Eta bain duzio.